ande, ande, el señor obispo, ande, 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 se ha pasado de listo. Que devuelvan lo robado, papi, ilurao, que devuelvan lo robado. Berriro olentzero etorri da, eta erregemaguak, eta ikatza utzi dugu. Gaur apezpikoak konten egongo da, zeren ikatza eta erregai guztiak oso karioak da, dira. Eta orduan gaurko oparia baliotsua izango da. Bueno, bromak aparte oso tristea da gertatzen dena. Berriro ja 15 urte badara mazkigu hemen. Eta nik uste dut ikatza ere gobernuari ekarri behar genuke. Zeren bere hitza jan egin dute. Legislatura hau, legealdia hau hasi zenean, gobernuak esan zuen, pausoak emango zirela berreskuratzeko, zera, herriak berreskuratzeko lapurtu zutenak, inmatrikulatu zutenak. Eta pasatu da legealdia eta bere hitza jan egin dute. Orduan, oso egoera kuriosoa da, zeren mundu guztia arrazoia, ahopetik arrazoia ematen digute, bai, eskandalo bat dela, mundu guztia esaten dute, baina politikoak eta gobernuak ez dira ausartzen aurrera pauso bat emateko. Beraz, gu jarraitu behar dugu, jotake, esanez, bai Euskal Herrian eta bai Estatu osoan bueltatu behar direla ondare guzti horiek, herriarenak direlako, eta bitarteak hemen jarraituko dugu, ba, ikatza ekartzen apezpikuei. Oso ondo. Gracias.